Larraitz ipuin kontalaria eta antzerki ekoizlea da, eta txotxongilo ikuskizunak ere egiten ditu. Tolosarra jaiotzez, Galizian bizi da, baina Euskal Herrian dabil orain ahoz aho jaialdiarekin. Gurekin da Larraitz Urruzola Tolosa. Arratsaldeon. Haze pareko sofa daukazuen hemen. Gustatzen margoduna, bai, oso. Horrelako bat beharko duzu ipuin kontaketetarako? Beida, egia esan nik ipuina kontatzen ditudanean, gorputzak aurrera ematen dit, eta zutik jartzen naiz beti. Bai, ez zara iserita kontatu zalea. Ez naiz kapaza, ez. Bai, ez da? Zenbat urte dara matzazu ipuin kontaketetan? Nik uste hasi nitzala profesionalki 88an gutxi gora bera. Joan nitzan Galizira unibertsitatera, baina, unibertsitateko gauzarek etzin barnean ezer ematen eta utzi nuen, eta txotxongiloetan hasi nitzan ordundik, txotxongiloak egiten, antzerkia eta ipuinak kontatzen. Beraz, zuk txotxongiloak ere biltzen dituzu, zure ipuinei irudia jartzeko edo forma emateko? Ez beti, baino bai, askotan bai, horregatik esan dizudeten alegatik, ez, iristen da momentu bat, eskua joan egiten zaizkit, ahotsa joaten zait, gorputza joaten zait, inguruan dauzkaten gauza kartu eta mugitzen hasten naiz eta bizia ematen horri denari, ez? Eta batzuetan, hori, umetan erabilideten jokua, ez, jolasteko gauzaekin eta jostailuekin eta hori, azkenean bihurtu da nire profesioa. Ipuin kontaketak sortzerakoan zeri jartzen diozu arreta? Ez dakite mitologiatik abiatzen zaren? Beida, askotan, beti zehozer, barnean nolabait ikutzen ditela zehozer barnean, ez? Baina askotan dira ipuin herrikoiak, beste askotan dira fabula ezagunak, Concepción Arenalekin egin nintuen bersioak, hemen ikusten dezuten bezala, fabulas en verso originales, animali horiekin eta bere bizitzari buruz. Gero idazle emakumezkoak maitatuak, Rosalía de Castro, Concepción Arenal, eta beste askorekin prestatu ditut ere lanak, beraien obrari buruz eta beraien bizitzari buruz ere. Gero dauka txotxongilo herrikoi hau, Sabel Berde euskeraz egin nuen, eta Galiziko Barriga Berde txotxongilo herrikoia, eta hoiekin nabil beti hemendik leku batetik bestera. Pertsonaiak aipatzen ari zinen, eta konturatu gara Sabel Berde hortzegoen, animaliak ere ikusi ditugu, eta bereziki emakumeak asko edo oso presentea daudela. Izatik, iruditze zait beti kontatu behar ditugula gauzak gure lekutik, ez? Osea, por nosotras mismas, barkatu ez zaititza euskeraz orain txeteratzen. Eta orduan faltan botatzen nuen hori dena, ez? Emakumeak izateko protagonistak, emakumeak dauzkagun kontatzeko gauzak, bereziak, edo gure alderditik kontatutakoak, orduan behar hori neuen, eta ordundik hasi naiz gauza horiek egiten. Emakumeak dirala oso presente. Aipatu dituzu, ez da? Zure pertsonaia batzuk, Rosalía de Castro, Sabel Berde, Deabrua, Mustroa, animaliak, zer kontatzen dute? Beida, txotxongilo herrikoiekin katarsi berezia gertatzen zait niri antzeslari bezala, ez? Zetik nolabait me poseen. Eta orduan egiten ditut rutina klasikoak, hasten dira borrokan, eta, nolabait joaten naiz, personaiak ematen diten lekuraino, ez? Eta gero, Rosalía Castrorekin, txikitatik entzun dut etxean bere obrari buruz, etik gurasoentzat oso maitatua zena idazle hau, nire aitak errezitatzen zituen buruz Rosalía de Castroren olerki batzuk, eta gero Galiziara joan itzanean, eta sakonean ezagutu nuenean bere pentsamentua eta bere lana, preparatu nuen ikuskizun hori beharri buruz. Hau da talde bat, Monikrek ez dekukaz izena duna, talde horrekin ere izan du naiz lanean, ez bakarrik nire konpainiarekin, beste konpainia batzuentzat ere egiten dut lana. Aipatu duzu, barkatu Larraitz, baina eraman egiten zaituela, aipatu duzu behin baino gehiagotan, improvisaziotik asko dauka zure lanak? Beida,
Sabel Berde edo Donabarriga Berde egiten detenean, bai. Daude rutina edo funtsesko akzio batzuk, baina improvisatua da bastante. Eta gero elkarrizketa publikoarekin garrantzitsua ere, bai. Eta gero, klaro, Rosalia de Castrori buruzkoetan, ez hori ikasi behar izan dudet memoriz, gaina, klaro, nik hizkuntzari importantzia asko ematen diot, eta galegoa ez da nire txikitako hizkuntza, orduan, claro, segurtasun asko ematen dit memoriz edo, buruz ikasten baditut testo guztiak, ez? Batez ere olerkiak, zetik, olerkiak oso puñeteroak dira, zuzenean zaudenean. Ez bazaizu hitzateratzen, zuek igual harinago daukazue burua, ez? Bertsolari bezala, hitz berri bat bilatzeko, baino batzutan zaila da. Gu ere katiatzen gara. Bai, katiatzen gara, bai, neko meritu daukazu. Aipatu duzu nola galiziera eta euskera, bien artean, hor zubilean hori egiten ari zara, bien artean loturarik aurkitzen duzu, aurkitu duzu? Bai, zatik nolabait, persona mugitzen da leku batetik bestera, ez? Personarekin beste personak eta kulturak ezagutzen dituzu, kultura bakoitzak bere berezitasunak dauzka, hizkuntzak ere bai, noski, hizkuntza bakoitzak bere musika dauka, ez? Eta Rosalia de Castro ondo ikusten da gallegoz irakurtzen dezunean. Eta gero, klaro, betidanik izan dugu itxasaldetik komunikazio asko, ez? Eta, antzinetik daude gauza asko, kontu irrikoiak antzekoak dira gauza askotan, gero dauzka bakoitzak bere berezitasunak mitologiko aldetik, batzuk dauzkagu Euskal Herrian personai batzuk eta Galizian beste batzuk daude, ez? Baina gauza askotan antzekoak lamiak ere badaude Galizian. Ahozao jaialdiarekin Euskal Herrian zehar emanaldia ugari eman dituzu? Euskal Herrian jarraitzeko asmorikoa duzu emanaldiak ematen? Bai, niregatik bai, nire lana itinerantea da. Beraz, nik daukat almena hemen edoan edo beste nonbait egoteko, ez? Lanak prest dauden ezkero, eozein lekutan aurkezteko. Eta aldi hontan, ahoz-ahok eman dit aukera izugarria, 5 ikuskizun egin ditut, eta prestatu dut paseo emozional hau, joan etorriko historio hauek, ez? Nire bizitzan importanteak izan diran historioak, eta txikitan ikasi entzuten nituen dardar eta makilak iski ipuinak, hori kontatu ditut euskeraz berriro guain, nire idadearekin, ez? Baina hitz batzuk esnatze ziran, ni txikitatik entzuten nuen eran, ez? Orduan hori oso polita izan du da. Eta, ez dakit ja noraino jo naizen, galdu naiz. Noraino joan zaren, badibidez iritsi zara, sari bat irabaztera edo jasotzera, Unimak nazioartean ematen duen saria jasoko duzulako maiatzean, ez da? Sabel Berde behin baino gehiagotan atera den txotxongiloari esker. Bai, eta Hegokorean. Bai, goaz Hegokoreara. Nik egiten dut lan ugari ere bai elkarte batean, Morreu Odemo izena duen elkartean. Elkarte honek daukan objektiboa da txotxongilo herrikoia tradizionala berpiztea nolabait, ez, mantentzea. Eta elkarte honekin egin dugu lan ugari txotxongilo hauek berrize antzerkitan edo kaletan eta plazatan aurkezteko, eta egin dugu dokumental bat, eta liburuak, publikazioak, formazioa eskolatan, eta Unima Internazionalari iruditu zaio gure lana saria merezizuela, eta idatzi ziguten guk apuntatu gabe. Osea, hori da onena, zetik esatezu, jolin, hainbeste paperra egin behar ditugu gaur egun eozer lortzeko, aldi hontan izan duzan, eskatu gabe. Orduan horrek ilusio handi eman digu. Eta goaz elkarteko 2 persona, sari hori jasotzera. Oso ongi, oso ongi. Hemen ere ikusi nahiko genuke zure ipuin kontaketatxo bat, txotxongiloak eta poesia uztartzen dituzun horietako bat egingo zen iguke? Bai, noski baietz. Nik prestatu dut repertorio guztia euskeraz, baino zatitxo bat galizikoa ekarri nahi nuen. Bilatu nuen Rosalia de Castroren olerkiren bat bazegoen euskerara itzulita, baino eske
esaten nuen, ezinezkoa zait euskeraz esatea, zedik galiziko musika galtzen da eta ezinezkoa zait. Egingo dut nire aitak buruz errezitatze zuen segalariari buruzko poematxo baten zati bat. Eta horrekin nator, ia gustatzen zaizuen, eta Galegoaren eta Rosalia de Castroren hitzak gustatzen zaizkizuen. Neri gustatu zaizkiten bezala, eta nire aitari da amari ere, bai. Larraitz Urrozola Tolosa hartu zazu zure lekua. Venga, hor nijoa ba. Zure maitxoa. Bai, venga, eskarrik asko. Arratsalde onden hori, dixen noben, Larraitz, dixetxez perfecto, Rosalia. Baulero poema enton, baina, dalle. Foi a Castilla por pan, e saramagos lle deronlle fel por bebida, peniñas por alimento, aloban malpocadiños, todos de esperanzas cheios. E volve, ai, sen ventura, con un caudal de desprezos. Van pobres, e tornan pobres. Van sans, e tornan enfermos, que aunque eles son como rosas, tratádelos como a negros. Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos. Cando van como rosas. Cando veñen como negros. Eu fun a segas a Lugo tristras Vilarengue. Eu fun a segas a Lugo tristras Vilarengue. Unas segas a Lugo tristras Vilarengue. Galega con el dengue Vilarengue. Vinas segas. Ba, hortxe. Qué bonita. Larraitz. Hortxe puskatxo hau, Galizian zehar leku askotan izan du dena, eta orain Euskal Herrian, azkenik, euskeraz egiteko asmoz, baina puskatxo hau, konkretuki, azkenen galegoz joan da. Zerra transmititu nahi izan duzuna, zati honekin, edo zen mezu zabaldu nahiko zenuke? Rosaliak beti izan du sentibera espeziala, zailtasunekin edo behartsuenen aldeko gauzekin, ez? Eta beha Gaztilan bizi izan duzan bolada batean, eta han zuzenki ikusi zuen segalari hauek nola sufritzen zuten, mespretsua, gozea, egarria, eta joaten ziren oinez Galiziatik lanera, gozetik ies egiten, eta han emakumezkoak, gizonezkoak izan duziran oso gaizki tratatuak, eta Rosalia jaso ditu olerki batzuetan oso ondo gauza guzti horiek, sufrimentu guzti hori, eta nik montatu nuenean, pentsatu nuen, umeak orain ez dakite zer dan segan ibiltzeko lana. Orduan nolabait
irudiakin ilustratu behar dut, zetik bestela ez dute ulertuko olerkia. Edo, bueno, kritika sozial hori ez, nolabait. Eta, bueno, ura izan zen txotxongilo hauen sorrera bai. Primeran asko gustatu zaigu, Larraitz, eskerrik asko.